Unea iritsi da, bukatzeko, pozik jendearen erantzunarekin. Uste berriro aste zoriontsu bat sortu dugula guztion artean. Nire top 3 edo, izango litzateke dudarik gabe un fantasma útil, gaua eta silenzio, Eduardo Casanovadena. Hori dira nire gustukoenak. Guztien bazeukaten bere justifikazioa eta bere taltea gure programan egoteko. Eta askotan gutxien gustatzen zaidana ez da gauza bera gertatzen publikoarekin. Nire ustez lehenengo aldiz etorri dira. Naiz eta bakarrik emanaldi batera etorri. Uste dut jan harrapatuko duzula. Hori da, Txokizarrean, zinemaldiaren giroa, zinemarian kutsua. Ez bazaizu gustatzen, ez bueltatu. Baina ziur nago gehienetan gustatuko zaizula. Gainera, orain beldurrezko filmak uste dut baita estatu batuetan eta kanpoan baita ere daukatela aukera polit bat desahogatzeko eta katarsiak egiteko eta hemen baimenduta dago joa egitea, barre egitea, komentatzea eta bat. Eta agian zinema komertzial batean ez dago ondo ikusita. Gertatu da. Urtero behin, dik hauten bakarrik bat, kasu horietan eskaintzen diogo dirua itzultzea, hasieratik esaten badigo, hau, enun espero hau horrela izatea, gustatzen ez bazaizu, dirua itzuliko, baina normalean jendeari gustatzen zaio, eta gelditzen da, bai zinemagileak eta bai ikusleak. Gu taldean, hautaketa batzordean, 3-4 pertsona gaude eta agian film luze 200 inguru eta film labur 400-500 inguru. Film luzeetan hogeita gutxi botatzeko, programatzeko, eta film laburretan 30 atal guztien artean. Hasten gara Canneseko merkatuan, maiatzean, eta elkartzen gara saltzaileekin ikusteko zer dagoen. Gero baita ere estatu mailan gure Espainiako banatzaileekin, normalean hau ekainean, uztailean bilerak egiten ditugu haiekin, ikusteko zer izango duten, udazkenean, eta ze planak dituzten. Noizbenka ekoizleek ere deitzen digute, edo gaude adi proiektu bat jarraitu dugulako, eta bat. Eta deialdi irekia ere badago izena emateko. Beraz, lehio eta itur desberdinak daude programa osatzeko. Hemen hotelillo bat jarri dugu, jauztur bat ingo dugu, ez? Hemen gutxie, hidromasajekin hau da, Happy, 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 happy. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, happy, happy. Qué triste, ¿no? Vamos a repetirlo. Mejor. Happy. Creo que están escuchando ya.